Bueno, Nerea, nola dago taldea aurre denboraldi hain luze baten ostean? Ba, bueno, ilusio asko dakagu, azkenean hilabete asko dira konpetitu gabe. Orduan, ba, bueno, alde batetik, ba, emozio asko izan ditugu hilabete hauetan, ba, ascensoa eta ezin izan dugulako ospatu, baina era berean orain ja kontziente gea hor gaudela, asteburu hontan hasiko geala lehiatzen, eta jokalari guztiak, ba, bai, gogotsu daude, ba, bueno, esperientzia berri bat daukagulako aurretik, eta esandakoa ilusio handiz. Nolako Betis espero duzue zuen aurrian? Ba, bueno, astean zehar egon gea pixka lantzen beraien jokoa, nola den, eta ikusi dugu ez, udaran errefortzu handiak hartu dituztela, esperientzia handiko jokalariak, Maripaz bezala, aspalditik ezautzen dugun jokalaria, eta era berean, bueno, jokalari gazteak badituzte ere, Rosita bezala, nahiz eta gaztea izan, ba, urte asko damazkila ja Betisen. Eta, bueno, ba, beraien, estrategia edo ezagututa, ba, gu saiatuko gea gure erara ere, o gure jokua ere egiten, eta beldurrik gabe, eta esandakoa, ilusio handiz, eta bueno, gure arma horiek defendatuz. Zein izango da pixkat zuen jokua? Bueno, aurre denboraldian gauza desberdinak egon gea lantzen, baino iaz bezala, ekipo intentsua mantentzen, bueno, jarraituko dugu. Entrenatzaileek argi dakate zeintzu dien gure puntu fuertena eta zeintzuk, ahulenak, orduan, ba, bueno, talde sendoa izaten jarraitu behar dugu. Behin baloia galduta, errekuperatzen saiatu behar dugu, gogor fisikoki, presio handia egiten, eta behin baloia lapurtuta, ba, nahiko vertikalak izaten saiatuko gea. Baina, bueno, pazientzia handiz eta besteen jokua ere, ba, kontuan hartuta. Duda gabe erronka handia da aurtengoa, prest ikusten al duzu taldea? Nola ikusten dituzu? Bai, ba, bueno, 3 hilabete damazkigu ia ia aurre denboraldian entrenatzen, orduan denbora eduki dugu, jokalari berriak ezagutzeko, beraiek ere entrenatzaileen nahiak, zeintzuk dien jakiteko. Ta nik ekipo hau oraintxe bertan oso ondo ikusten dut, hasieran, ba, bueno, pixkanaka, pixkanaka ezagutzen egon ginen, eta ideia berri horiek bereganatzen. Baina orain fisikoki oso ondo ikusten ditut jokalari guztiak, mentalki ere, sinistuz, ba, entrenatzaileek zer nahi duten, zer egin behar dugun, eta oso ondo ikusten dut. Bi bakarrik. Bueno, ¿cuál es la sensación del grupo? ¿Hay nervios, hay emoción? ¿Cómo lo definirías? ¿Cómo está el vestuario? Diría que es una mezcla de emociones, ¿no? Por un lado, el grupo está muy, muy ilusionado porque llevamos muchos meses sin competir oficialmente y además lo vamos a hacer en una nueva categoría, en la máxima categoría, entonces el equipo está muy ilusionado, pero al mismo tiempo yo creo que también puede que sintamos esos nervios, ¿no?, del debut en primera división. Pero bueno, yo creo que todas las sensaciones y todas las emociones que estamos teniendo durante estos días son positivas y nos van a hacer vivir de una manera muy, muy especial el partido del domingo. ¿Cómo llegáis después de una temporada larga? ¿Cómo ves al equipo? ¿Qué sensaciones tenéis? ¿Y cómo vais a saltar al campo contra el Betis? Con ganas, desde luego, ¿no? Al final, pues son muchas semanas trabajando, teniendo en cuenta, además de la situación de este año, que es más especial y más difícil que otros años, pues el equipo lleva muchas semanas, muchos meses esperando este momento. No sabíamos realmente si íbamos a poder llegar a competir. Al final, pues se ha hecho oficial y este fin de semana vamos a poder debutar. Entonces yo veo al equipo muy ilusionado, veo, al equipo que está muy bien preparado tanto física como mentalmente y bueno, y esperando y deseando que llegue el domingo para poder estrenarnos en la máxima categoría.